Asteburu honetan bukatzen dira eskualdeko aurtengo herriko jaiak. Baina ekintza interesgarri asko ditugu, adi hurrengo minutuari. Asteburu osoan zehar, Orozkoko San Martin jaiak, mendi martxa, musika, gastronomia asko eta aurrentzako 11 ekintza. Musika eta poteoa uztartzen dituzten bi ekintza ditugu. Alde batetik Urduñako poteo musikatua eta bestetik Laudion Magosto jaialdi galiziarra. Larun batean, Soioko jaien amaiera, herri bazkaria eta trikitrilariak. Luiaondon, landa eremuari buruzko hausnarketa feminista tailerra. Orozkon, Mairiren bidea erakusketa duzue, iaiaiai irrintzilari taldea eta erraiak dokumentala. Laudion, hemen faktorian, jostailuen truke azoka. Sorgin zapatuak, gozokiak egiteko tailerrarekin eta l'espezialista ikastaroa. Okondon, martxan txirrindularitza jardunaldia eta arespalditzan Nina filmea duzue. Igandean Laudion, Onfolin zinema eta Arabazan antzerkia. Eta Amurrion, Karmele filma. Ez ahaztu zehetasunak aiaraldea.eusen dituzuela. Onaino agenda laburpena, orain zuei dagokizue aukeraketa eta asteburuaz gozatzea.